Ieu, Gabon! Gabon da noi! Ar momentu bat, honi ganantzi xeixo gozo bat, ahotza zuek ondo haitzeko. Arritzi zagoin, Lea? Bai, Juantxu. Oina ondo, Bai. ez? Ondo haitze uste beha, ez? Argendik bat itzate, bueno, bai, nik uste bai ez pixkek geixo iziko eat ganantzi xe. Bueno, Gabon? Gabon. Zumauz? Ondo, esan beharko. Justo eldunaz, egiz esan. Bueno, uste dut Bermiotik Gernikera hartu dutezela semaforo guztizek gorri. Danak, eldunaz apurua korrika, baina, bueno, hemen gauz. Bueno, eukide hau hor bat fallo tekniko txiki bat, etzi joala ondo, eta 2 minutu falta etxuala konektaude, eta ja dana verifikaude ondo da, hola? Así que... La ley de Murphy, ez? Bai. Berandu eta txarto. Bueno, hemen gauz. Bueno, hemen azteko ikikisek aldetzeik eusko gudariak zan hoi, da bai, ez? Horre... Bai. Izterrek txiki bat ziok hor kantun, ez? Zer, parkatu? Izterrek, omlan, zateana... Zera, iskutauto zehoz zela. Bai, bueno, iskutata edo, bai, niku igerten da, bai. Mikru pixket urratu aleike gexo, mikrua... Bai. Eske bestela batzuten horro beto. Vale. Bai, atzera etorri naz ikusteko apur bat gehiago. Ja. Musik gitarri eta hori, baina, bueno. Gero, hobi herba edo joango nazatzerantz. Horiek. Bueno, normalin azteko beti eskatzea jaten nahi pixket eure burua orkestie, nundik atorren, pixket gitarrikin daukegan erlaixua, txaiat, euk esango diguk, ze taldetan abilen. Gitarriegaz edo musikiegaz? Orokorrin, bai. Pixkat eure burua orkestia. Vale, ni Leanaz, Jon,
izenez, leharretatik dator, lehaz, bueno, hitz joku edo. Eta oin joten dut Bullets of Miserin. Efektusen beho dut, Osabi erromerian bego nintzen 8 urte. Bale? Hori, osea, apuntaen Eta gotxea zegen euskan apuntaute. Osabi eta besti izan dek? Efektus egaz 2010 itxi gendu nolan zuzenekoak etxierit hori. Da, ensaiaten, segitzen dugu, jarraitzen dugu ensaiaten eta hori, baina beste ritmo batera. Eze, igual Bulletsegaz daro egun moduen. Eta hori, musikiegaz, jo, ni hasi nintzen, gitarriegaz baina hori hasi nintzen akordoiegaz. Joder. Bai, bastante Kanbixo eharra indek, ez? Bai. Hasi nintzen, 6 urte bat uste hasi nintzela. Akordoi jotean da, solfeo eta hori histori guzti, Eta 6-7 urte bat uste inabela lehengo kontzertue edo akordei kontzertue, Danube Azul, dorre, danak, ez dakizu. Olako bat bermioko gantzoki zen. Da, guztu izin zela ganera, nire amak trolea dozten lehengo bierra. Ezi, pajarita berde bat, ital, konzertu ejoteko olako, ez? Olako guzatan zer iso izen bidei demaz, eta zaska. Zotza parkatu inoiz. Gero, ez dakit, uste hot gonitzela akordei ejoten, bueno, akordei solfeo amairu urte bueltar arte do, igual amairu edo. Eta horria, lehengo erakusteko modu egaz eta apur bat gogaitxute itxien aben. Osea, kostai azten iztie, gurasoa konbenzi duti eta izteko, eta naben futbola ukinaben buruen, da futbola. Eta gero hasi nintzen berriro usteot 16 urtegaz edo, 16 urte izan zela. Ganera, nire urte betetxe baino egun bat harina gogoratzen az, etzien nire naiz ebe gitarristea. Eta gitarri joten, eta sartu zela nire haitxe gelara, eta sabiz gitarregaz, da, aderaita. Talde baten bidotela. Osa, inoiz gitarrari hartu barik, todo freak, da, mundu bejateko goagaz. Da hori, 16 urte uste bat hasi nintzela, da, egin gendun talde bat garrasi deitze zena, etxen gendune, Garrasi. Bai, batez be, Tuzeko bajistiegaz, Riff Trackerseko kantantie, ginen personaje bastante variopintoak. Gaur egun, gehienok segitzen dugu joten, hori. Estilo desberdinetan, baina, bueno. Eta hortik hori joan zen apuro bat metaleaten. Esan, farkatu. Ez, Riff Trackerseko hori, Osama odek, hola oso, Bai. De hecho, hemen ondoan dekot, oza, lokalien hau oin, eta eldunaz justo hor erdi zerditzen, eta hor da, eurek badabi zeuzetan. Bera bakarri dago, Nik ez diat beha pertsonalki zautzen, baina igual ez zautu Martin, Backbone kantantizion dago, are laun haukizia. Hostia, handize. Makina, tipo da. Horiek. Bai. Martin, hemen Gerniken esan Iparragirren ensaiaten dugu, gala rock elkartie, da hemen dano gara oso urbilekoak dano. Ez dano, alkarra zautuzta. Hori ba. Eta ez dakit, zer gehiago esan, ez dakit nondi joana zen. Hori, garrasi gaz gero aldak eta gazi ginen apur bat dia, zenbat eta zeuserik ikesten gendun, ostia, bateristia doble bombo, ital, lako rolloak ikeste gazen, gero eta harina joteko kapasidadie, eta bueno, pase ginen metala etxera. Da hortik urtezan efektu taldie. Gelditzu ginen batzuk, garrasitik gelditzen ginen abeslari bateristia dani, eta gero beste bajista bat Joni batu gendun, eta laukotie. Hola, antraz, oso panteresko pantererue, oso ikusitzut inoiz zuri kamisetan be... Nire salien hauk. Ondo eroango gara orduen. Hori. Bai. Hori, da gero 2008 sortu gendu Bullets of Misery, apur bat efektu segaz igual etxen gendun trasnik, bueno, tekniko edo apur bat desberdine, saiatzen ginen oso neurri desberdinek eta topaten, apur bat esaten dana, guri asko guztetai askun, baina sentidute ginen inok ez dut ulertzen. Igual pakete batzu ginelako beba, edo garelako, baina, bueno, eta hortik... Nik efektuz ez dira datu, baina Bulletsen pakete gutxi ziogor, Bueno, eskerrik asko. Ez dakiz ere esan, hostias, azte buruen egon gara gitarrak eta grabaten, eta sentsazioa hau izen zen handik urtetie, sentsazioa ondo, ja maitxuta gero, baina, sentidu nintzen pakete total. Osea, da estudioa baino leku oberik
ikusteko pentsatezune. Bi hostia barpeirez. Bai. Ikusteko, hostias, igual esteko tain ondoik ezitxe, edo, igual, hostia, garbizia joiote, edo, gauza simpleagoak, edo, beste modu batera. Baina, bueno, ekaitz garmendiagaz, danara errezagoa. Krak bat da, tipo. Engainatze jaten, itzin dena txiok, gitarrizketa bat etxio behakin, da nik uste ja laste komentau gozatela, zate iken. Hostia, komentako txat, gure basu, datorren... Itzeinian behakin, Bai. baina justu nik idatzi nitxoan etzoan libre. Orduna libre errepatzei jaten egun autakon baten, da... Topera dabil, tipoa, baina, horregaz oso interesanti izango da. Oso interesanti ez, crack bat da, gitarriagaz crack bat da, persona moduen crack bat da. Eta daki asko, tio, asko. Osea, bai, pasada bat. Guretzat da oso aberazgarri bi asteburu pasado guz bera gazan, eta ondino beste bi falta doguz. Eta da gauz deseaten, osea, beragaz egoteko, ikesteko, eta zait rollo guapoan. Duen, bueno, ia animaten bada. Espero baietz. Lopaten bat denporia seguru baietz. Da, bulletzekin esan dek, efektu zegin pixkatola trasha bezala zen utela, o panterezko zea. Ik bulletzek etxeuna nola definiuko ukea. Igual da pixkat dezeago, eske hor, gauza asko zio, gaz? Bai, gizu ze pasaten den, hasi ginen 2008 eta horre egon zen oso augien edo oso modan metalkorie. Gu 2008 izan be bai, osea, horre gude bezan, oindala, pasadiz urte batzuk ez. Eta orduen igual, joteko ukien duen almena edo, desberdin esan. Orduen jote ginen igual, etxen ginen metalkorie bai modan egon salako, igual eltzen ginelako horrarte, eta beti nahi gendun gehi jauen, baina eske emote bana. Gero hortik, bai joan gara aldatzen, igual izen da garapen natural bat, ez? Joan gara apur bat astotzen, asuntoa, ez? Ata gendun lehen 2013en purifikatio peragone, hemen lokalien grabata, eta gero 2015en sumun postmortem, horria kaina gehi jau dau, eta igarten diez blast beat gehi jau, eta zapatilla gehi jau. Eta 2018 zen uste dizen zela, 2018, bai, Lingue Basconum primitia. Eta horbe, igual, saiatu ginen, beti komentaten dugu gure artean, osea, amigo gurrengoa, kaineru haua, tekniko haua, eta, bueno, tekniko haua, relatiboa dala hori, ez, baina, dana gehiago, ez, apur bat, pausu bat gehiago eman. Hori panteran irez aletasunatik zitorrek? Izen leike. Eta imaje eta esatu mentzean hori, plan, zenbat, urrungo diskue oindik eta txaian nola esan. Obio, baina hori izan den aspekto danetan, ez? Dana gehiago. Horiek. Dana apur bat esagera. Lasai. Bai, danari apur bat buelta bat gehiago emon, eta... bueno, egize da bebai, grabaten gauzena bebai apur bat urteten dugule oin arte egon gara etxen apur bat deathcore, holan, hori kore nik uste hotia agur, osea, gelitzu zela apur bat atzien. Zuzer, bai, horra gaitxik joan gara bebai ekaitzen, zuzer organiko banbile eta zuzer gehiago old school edo, esan dugu. Bueno, nik normalin gitarrizketa hauek etxaia baldak igen, nik beti izatezo bat gonbida hauei, lau zatitzen etxeat, lehenengo pixket kompozizioat egitzen goi hau, gero teknikiatik, gero ja gusto pertsonalatik eta amaieran euskal musikin egoerie, barra gaztea pixket jeitea, eta hola. Orduan, azteko pixket kompozizio arlotik, adibidez, imaginatzea zuen taldie, talde gexena bezala harmoniki gazteala, ez? Melodiki baino lehenu, hauts melodiko asko ez da holako. Nahiat. Ez, baina... Harmonize, ez da un melodirik abotzien. Horratik, bai, gitarratan noski baietz. Gitarratan asko, eta beti nik uste dut gehienak itzen da, moduen, riffetik azten gara, gero hor riffe ikusten badugu dala doblateko modukoa, hor sartzen dugu harmonize, ez? Normal, a ber, oso askotanen beti tiretzen dugu terceratatik, eta holan, ez? Baina,
Baina, bai, rife, gero horreri emotetzago buelta bat ia ze efektu aldan sortu edo ze rollo aldeuen euki, eta gero sartzen da botza. Eta botzak be diskonetarako bai badeko zer ikusi handizo oin arte baino. Sortzerako orduen. Osea, kantante barrizeko aurreko diskoan eskendune beste bat eukien duen. Edo oineneko gaz bai bera be gehiago dau komposizioan ganien edo... Ze zentzutan? Jo, ba, adibidez honek nire litzu nintzen apurra flipata, ze oin arte ez tolakorik bizi zen. Ba, fonetikamente gauzak esati eta zelan esaten duzen. Emotetzo buelta bat, igual luzetzeko parte batzuk, claro, horrek guri kondizionaten dozku, ba, 4x4 bat, igual 5x4 bat izetera. Edo, holako historizek, ez? Bai. Orduen, guai dau, ez dakit, desberdine da, eta nik uste eta beraz jarri ze. Ze, azkenien berak esan bideuena esan itzen dugu, oza, maitzen dugu esaten ondo. Orduen, guai dau. Da, hori. Eta letrak ala musiki helenengo, imaginatziat baita musiki helenengo, ez? Bai. A ber, garrantzi gehien emotetzago musikeri gu. Edo oin arte montzago garrantzi gehien. Egize da, eta nahu, emoten dugu nahuela saltzen disko barri como si fuera la hostia, ez? Hombre, horta etorria izaz? Bueno, edo berbaitzen apurra du, bai, ondo pasatzen, jo. Baina, aprobetxau pixketi jendi moitzeko. Bai. Eta hori, oingo diskorako, segon esaten, ja estoy. Ahotzakin, da galdetu dira eta ber, letri ala musikie, zanden musikin lehenengo. Bai, hori, ba, letri oingo diskorako garrantzi gehiago emontza bai abesteko modue desberdina dalako, osea, euskeraz da, obviamente, bai euskera, ez da gaur egungo euskeran. Eta, claro, esaten izin duten lehen, hor, fonetikamente eta gauza topa biesela ondo, eta enekok berak asko esaten dugu bai, igual, buelta bat gehiago, ze ez dut bestela esaldi jamaitzen, eta espadot esaldi jamaitzen ez da galitzen ondo, osea, igual oin arte ez totzagune monain beste garrantzi, oin bai ba gauz emoten. Osea, bai musikieri, osea, dana global moduen hartzen, gehiago. Ez? Lehen zan, kantia guapo dau, letrak, bueno, sartu aldosune eta fuera. Oin ja iragurten dugu letrak, ondo esan da badau, zelan esaten da, gai bateri buruz da disko guztize, eta zentzu bat eukitzi danak. Disko tematikua. Hori da, ez toztu urteten izen, bai. Orduen, ba, niku... Noiz eukiko jau gutxora era diskoa itzego aukeria? Ba... Nik uste dut uda osterako. Ez dugu gure euki prisarik, badakigu gure roioan gatsa da jotie. Bai. Eta udan espero dugu, bai, ganera jaizek eta egotie leku askotan, bueltati aproba normalidadera, baina badakigu eskarala plazako talde bat. Herrizetako plazatan joten duen talde bat. Gerniken, ba, igual bai. Baina, ez da dit. Baina ez tozku eulan askori deitzen. Da gehiago gu rollo undergara unien mobitzen gara, da oso gustora gauz, Orduen esteko zentzurik udan prisakaz eta biltzi da tati ezuzer. Orduen seguruena iraierako edo hor bueltan, eta zaiatuko gara bai olako gira bat, konzertu zerrenda bat, sarratzen. Gira esatia igual potentie da. Bueno. Atalontan nire gaten beste galdera badek, Bullets of Misery demokrazixe ala diktaduriek? A ber, zelan erantzuten zuten. Niri gustako jazten baino demokratikoagoa. Orduan, iaiz diktadoria? Gustatu... jazten gustako, ez. Nik uste dut talde baten, oza, bai egon bidala nonor eroan bideuena apur bat, hori sorkuntzi edo hori rollo edo apur bat, eroan bidela eurretik, baina abanikoa zabalduen bide. Osa, zenbat eta gehiago abanikoa zabaldu taldien, orduen eta gehiago edo desberdinagoa abarkako zu, ez? Orduen nik uste dut, bai, osa, azken nien, klaro, gehien sortzen duena dator buruen ideiegaz, ez? Osa, goratenaz, nire anaizien taldeko, Bilboko taldeko batek esate banen, mi cabeza suena así, ez? Da, klaro, atara hori burutik, osa, behin deko zule ideien je, zelan atarako, hori atatie burutik, zer deko zun pentsata sortzie, ostia, ez da erresa. Horregaitik dinot, gustako jazten
baino demokratizi handiagoa dela. Ez? Osea, batzutan, ostia, dinosu, jode, bai, hau deko ni buruen. Eta hori bietzen behik ezi dut, Esan. Satosi da bategaz, da modu batera guzu. Bazatzu bateriak ostia, banik hau, hemen beste ritmo hau ikusten dut, edo gitarriste, jode, hemen bigarren agotzian, eta ikesi bide apur bat segi duten. Ba, ez, azkenin Eta talde badek, ez? hori da. Eta egite esan, ganera asko zaberazgarri, ezin zara, esan dut, baina ezin zara etorri lokalera pentsaten modu batera izango dela, eta holan espada kaka bat dela. Azken, askotan ekorte zara idea bategaz, eta idei ona izen leike da. Baina bestien aportazioagaz, Hobi, ala zuzer hori da. Bikaini urten, ez? Edo behintzet zuretzat. aportadexo batik eta hitzekin hasi gala, ideia gexenak ik ekartzetuk, ala danok ekartzetuzte ideiak lokalea. Oia, etxin egin de, esan nahiat, galderi erreplante dute, etxeko lan gexo eti uste, ala lokaleko lan gexo eti uste sortzeako orduan. Ba, desberdin. Vale? Osea, batzutan, adibidez, konfinamentu garaizen bai gitar progaz etxe donik asko lan, edo etxen naben, oin momentuen ez, bai gitar progaz asko idazten naben, konfinamentuen pare bat kanta, hola nina bezen. Eta gero bai egon di apur bat aldaketak, idazte hote lehen rife, edo, sartze da baterize, nik ikusiko naben moduen. Gero hemen aldaketak etzen diaz lokalien. Plan bikanta, gero beste, ezagit, momentuen urteten esen rifetatik bebai, alda sortu zeu zer. Ez dekogu holan eskara sarratzen ezetara. Osea, baina, bueno, riff gehien, gehienak, edo, beti datoz bide beretik. Ez da bape, zer da, humil gelditzu hori, baina. Ba ez, baina, talde gexenetan zio pertsona bat isu kompositibo gexo daukena. Beti ez, baina normalin beti otek pertsona bat, naiz da bestik aportau du baina beti otek baten bat pisu gexo daukena ez. Eta sortzeako orduan, ire prozesue riff bat sortzeako orduan, esan dek teori musikala, bueno, solfeu behintzet ikasi goala, teori musikal pixkate bakik. Eta erabiltzek teori musikal hori, en plan, eta ze adibide jarri, baina adibidez harmoni funtzionala erabiliz, nik zertzaiat, eskala baten zentraute, ez? Sortzerakoan ez. Vale. Sortzerakoan ez. Sortzerakoan, bitxo hobe honek dime bakdarrelek esatean, ez? Osa, aztu teorize eta jo buru datortzune, ez? Hori iko lan etzen dut. Gero, hortik, teorize erabiltzen dut, sortutako esan dugun boseto hori, horregi formi emoteko. Vale. Osea, claro, ata desurri bat, hau ez dau eskala edo, ez dau leku zuzenien, ez? Osea, dino teorizek hau ez dagoela ondo. Orduen horra aldatzen duzu, edo lehen esatutena, harmonizek sortzerako orduen, edo, ikusterakoan, datoz burure bajada bat, joteko bajada bat, hor bai ikusten dozu apur bat teorize, hor bai tiretze zu teoritzik. Osea, deko zule igual idea bat, sortzen dozu rife, horren riferi segimentu etxeko, urrengo partiet edo ekarteko, horrako bai igual pentsaten dut zer. Ze salto, ze grado, horrako gauzak, ez? Bai, bueno, graduak egiz esan, askorik toguz behitxuten bez, Ez, jo, analizateko moduen. Orduan, bai, geixo dekela ertetxe ikena barrutik, ez zagola pentsatzen. Bai. Riffek, como tal, bai. Vale. Eske, adibidez nahi kuriosu intzitek solo batzuk, edo bintzet atxu diatenetik solo desente esagonikik, daudela tonotik kanpo bezala, baina tonotik kanpo egon gabe, etzaiat esplikatzen nahian nauken. En plan... Izango da, disminuiduan rollo eta izango da. Bai, disminuiduan rollo eta gehiago igual, mi bat jotzen nahi aizez, da jo herrin zehoze mi menor, da igual beste nun baten jotzek mi menorran, etzaiat nola esplikau, tio, mi menor horren gainin, baina eskala ezberdin bat erabiliz beste soinu batzuk bezala lortzetuk. Nei ala iritu zitek. Zaiat esplikau naugen ondo. Bai, ulertutzut, baina ez da
ez da holan pentsata. Osa, ez da Vale. sortute holan pentsata. Ez da bera bueno, nik behintzen nire partietan, ez dute, igual Mikelek bai, igual beste gitarrestiek bai, jende, ez dakiteles bez, zeineri, justo zeine gaitxe inosun edo. Bai asko disminuidoak eta holan asko erabiltzen du. Bai. Eta bat ikusi dut hori arpegio asko, sweep asko eta hola. Vale. Ba, ni usteat momentu hona dela, ja sweep aipadu hau da, pixka ja teknikan sartu batzuk. Azteko, baukek rutinaik, teknika lantzeko rutinaik eo, edo segidu egin inoiz. Eukin inoiz bai, baina oin momentuen ez. Osea, gehiago... De hecho, kuriosa, baina holako metal, bueno, gitarrarako gauz berbatzen, ez gauz metalari buruz berbatzen. Bueno, bai. Gehiago... Azten nazenien praktikaten eta gehiago etxegote abestize jo, baina ez, ganera gehienak azken aldizen metaletik kanpo. Orduen, bai, rutina eukimiko nabezen gehiago. Eskalatan gure ganera gure rollerako eta eskalak eta asko suipikinek hasi suabetik hasi eta, bueno, desberdinek apur bat investigau. Baina denporaz justo gabiz. Nik uste edadien gora joan ala, gero eta gehiago. Orduen, bueno. Gero, a ber, gero bastante, osea, jo eta hori nahiko praktikaten dut. Geure kantak eta bastante... Bai, jo, azken aldizen ganera pasada bat. Eta emoten doz, claro. Eta bizize emoten zu ganera, osea, hostias, ganera ikusten dozunien badoala, aunque gero pakete bat izen estudioan, ikusten zure lokalien berton emoten zuen sentsazioa da, hostia, badoa hobeto sonaten edo garbiz jau sonaten. Bueno, bai, egizera gehiago emiko nekela. Vale. Lehen, egon zan, garai bat egon zan, gitarrako klasiek emoten abezena. Eta, jo, goratzen ez, eukina ben ikasle bat ien, ea, ez dakit ezagutzen duzun herrize. Ea, bai, leharti, bai. Enatxio onda inoiz, baina bai, más o menos. Gomendagarrize politxe data. Hor tipo bat egon zan, bera arrasatekoa zan, baina bertan bizi zan, nien bizi zen. Eta tipoak jote ban, la hostia. Claro, joan areri klasi emoten, zu baino gizio dakinien, ez? Da, eskatzen dut zen bossa novak eta holan. Eta gypsy jazz daulako mobidak. Joda, hor gogoratzen az, claro, sartzen azenik orduek eta orduek prestatzen klasiek berari emoteko. Eta ikesinaben, bastante guai. Ikesinaben bastante... Hola, gorroioak inoizena bezena jo, baina, bueno, apur bat ulertzen hasi nintzen holako... Hori gero bai, hortik ataratako akorde asko adibidez, bai erabili dugu buletzerako, edo akorde paso moduen, eta historia. Bueno, osea que... Ire teknika favorituk, hola, gustatzen zatxikeen teknika batzuk, eta hartu gitarri eskuten, da... Jode, ez dakit, tío, ez dakit zer esan, Ez dakit zer esan. Ez que... Jode, favoritu, suipikinek irusok eta horrek subidak eta hori asko. Adibidez. Baina, jode, danet, zenbat eta gehiago, beto. Teknika favoritoa, igual, hombre, a ber, hori jarraitzen dut zut, ez? Osa, ikusten dute sarri elkarrizketak eta, hostia, beti pentsa dut, jode, da nik zer ez dantzun bidut, esaten doztenien teknika favoritoa. Ez da erresa, hori galderien, oso gatsa da. Eta pentsa den, hostia, igual, improvisaterako momentuen, hemen nintzen dugu zera abestizek ez, da soloak igual ez dauz ondino estrukturata edo, ez tegote sarri. Da horri ikusten da igual zindan teknika gizien erabiltze dutena, ez? Da hori, suipikin igual txarto askotan. Hartu gitarri eta jo pixket, Joder. Han biztu enbidot amplize dekotestan baien. Lasai. Joder. Entzuten da edo? Bai. Bai, ikusi ez. Ikusi ere, bai. Askone, rolloak. Hola, gorroioak, asko subidak. Basikin, baina, bueno. Otzien atrapatu. Ja, bai, lasai. Hola, gorroioak, subidak. Asko, gero esan zuten aren, disminuek. Hola, eta gauza, kapiñeta hori, claro, a ver,
metalan munduen tapine egonen bide, ez? Oin galdetu, oin alau ertzian tapinen testak, segitze baldiman hau, bakik tapinen Bai, testa bai. daula, eta azken aldixen daun nivela ikusitea, aurre baztin Mikel Lazkano torri ba, da kistona gintzitxean. Joder, ti. Hori ez da egite. Eh, ire tapinei onena nahi diatatu. Nahi diat, jendie lahatzie harrituta. Jo, ez da zein. Ez diat presizio izartu nahi, en plan, Ea, hau esateat, asko zobeto, eskerrik asko. ez baina, hau esateat, kurioso izango balako etxie ranking bat dezela, gitarrizketa hanetan, tapin honena zen izen da, pixket, komunidadien arteo saltzie, bakik. Ja, esan dago. Jo, justo atzo harin egun, grabadozten beste gitarristiek bideo bat, estudioan, tapin bat, abesti baten hasieri edeko, igual, urruntzen noaz, ikusti nahi dut. Bueno, abesti baten hasieran etxen dugu holan tapin bat, ez da solo bat, oza, riff baterako da. Bai, Eta, bueno, ia, zelan urteten duen. a ver. Ikusten da, edo... Bai, ondo ikuste. Erako rollo bat da, riff bat da. Lo que pasa que, joder, jesarritxe jota hemen, emoten dugu aitzakiz eta la dana, baina, Ez ez, gero beste bat, holan, gogoratzen naz, sumun posmerten eukiren duen abesti baten, ez dugu zensaia horrek, ez dugu horrek abestiziek igual, 2020ko abuztutik. Osea, que alde urten hemen, Dega esan... Zan abesti bateko... Guapo. Abesti bateko parte bat, holan, sin más. Bueno, chat, aprobau emango zu hau, ez? Ni ematezo bat. Que desfase de guitarrista, esateik kalazea bandek, zeat kalazea zautzeken. Desfase baino honea esateik, Amarretik amar, esateik. Hostia, eskerrik asko. Kalazea dituk Bilbo... Alberdi izango da. Bai, ezagutzen dute. Bai, ezagutzen juk, vale. De hecho, bai, abeslari da hemen ingurukoa. Eta, bai, oindala gitxi ongara kontaktuen, bueno, zuzen. Oh, se viene. Ez, bai, bueno, ikusiko da. Ez, bueno, bai. Ja, behin esan da apur bat, Bai, joder, lagane honek, ostia, gelditzu nintzen flipata, tio. Osea, kalateako gitarristak de... Oso onak. Telita, Bai, gaztiak. Eta oso gaztiak. Bai, ikusi nabezen Gerniken astran, gabonetan, ez dakit, segun zen, bueno, gabonetako porretan, eta, joder, tio, zen, hostias, tela. Bai. Bai. Arts Spire Gernikez. Horri irakurri osuze. Egurre hori usteat Gernika inguruko dala, etzaian igezerra. Ire ezagunen batu izengok. Idari, bez. Horregaitzi dino, Arts Spire Gernikez dinolako, edo? Etzaiat, eta aurretik esateik Gernikeraz garrasike esan dik lehen, eta baita esan dik iratik tremolo bai, baina txampon baten truke be bai, artistie. Bai. Osabi, nes? Janen bide. Bai. Egon nintzen, osabin, eta asko ikesin aben, bai, Osea, guai egon zan, zan beste punto bat, apur bat, beste rollo batetik ikesteko, osea, bai musikaldetik, eta bai tablak hartzeko, ez? Osea, de hecho, osabin erabiltzen gendu zen formula asko, bulletzera ekarri dutez. Igual tonteri batzu diez, da gaur egun mundu guztiak egitzen dugu, baina inearran rollo hori, dana, ez da bit, funtzionamentu batez be. Konzertuetarako eta hori dana. Ados. Basio teknikan bat kostatzezakena? Danak. A ver, bai, jode, oso frustrauena zuipik inegaz. Deko zentzazioa beti, zikin etxen dutela. Zaile, zuip garbixe eti zaile.
Arduna berdek. Bai, eta ez tekot pazientzirik, tio. Ez tekot, aztena zuipikineri sartzen, eta, bueno, ikusi zure bideoren bat, bai, eselan enbiden, suave. Bai, poliki. Horiek. Eta, ahí estás. Eta, lehenengo 2 minutuek, bai. Gero hortik, ra, eta... Baina metronomukin tik-tak, eske, mierda. Bai, hori da enbidena, tío. Gala, baina. Bai, gero, a ber, bere momentuen hartu naben, hartu netzen apur bat trukilloa modu batera, gero, claro, horrek erresten du bide, gehi jau etxera, hori. Bueno, igual esfortzu gitxi hau da oin lehen baino. Egite, azalduna zen edo ulertzen dan zer nahi duten esan. Bai, nik uste baietz. Bote esan, apur bat, dekosunien apur bat hartunde, errezagoa da hortik urren antzetxie, edo beste desberdinek ikestie, ez da zerotik asti moduen. Bai. Orduen, hori, baina, guztako jazten, ikuste dutez gero, jode honek, ala diaz beste unien, kalafeakoak eurek, horrek rolloak etxen, eta, oste, supergarbi, ez da, me cago en Dios, que cabrones. Bakizi berdan, hartu eta... Da, poliki. Bai, ez egiz esan postenaz, Osa, postenaz, egotiolako nivela, egotia gero eta talde gehiago, eta gero eta, musiko gehiago nibeldunek, ostia, politxe da. Hau ez da, osa, egongo da jenti hartzen dena kompetentzi moduen, baina, ke ba. Ez, hau dek, alkarreatik disfrutau, tio, hori da. Bai. Disfruta eta ez hori bakarrik, sino que ikesi. Hori dela, bai, oso garrantzitsu ez, oza, hola nik ezten da. Beti basauz, zu baino txarrago joten dauen jenti ikusten, oza, jenti, horrezto zik ezten ezer, ez? Baina, ostia, guapo dauena da, topatie jenti joten duena, guau. Da, ostia, eta, edo la ostia, edo joten, ondo, betik ez ganetatik. Bai. Azkenin, gitarriren mundu oso zabala dela, ez? Igual, pertsona bateatik ikasi alde, balen esan dekena, bossa nova, olako rollotan, igual beste pertsona batek teknikamente oso onan igual erakutziko iba teatzui pikin egoetu etxen, azkenin danetizi. Edo zer. Bai. Edo zein estilotan eta edo zein talde. Osa, nire gustateaz, tio. Ikustie konzertuek, ikustezu, ez bakarrik zelan joten da den, sino que gero asko ikusten diez konzertuetan, ja hau talde moduen behitxute, edo apur bat horrekaz betaurrekoak, ez? Ostia, gauz asko, guk ez dugu etxen hauelan konzertuetan, edo enbiko genke beste modu batera, adibidez, Osabi, esan zuten lehen Osabitik karri nabela, ostia, nik hori naben pentsako hor espanaben joko, ez? Eskendun eukin gori joduen, hola gauzak, beti interesantia ikestia. Vale, pixket sufrimendure pasauta, bazio, lasai arpei bat jarridek, Bakize galdera datorren. Baziok parten bat kontzertutan da jotzen, adibidezuen grabatzen egon izenin da, hola, tensoa ona bakikila oso zaila dela eta kosta hoik ezagela eta baziok olago parten bat. Bai. Eta gehiago bai. Bakize zetokatzen zakean, ez? Bai. De hecho, hau justo hau tapinena, bera. Osa, bera rife igual ez da engatz, neku kontrolata dekot, da esan izena engatxa grabati, baina gero hortik aurrera datozen aldaketak, klaro, jauzi esan, rife bera igual, ondo, baina batetik bestera pasatie, garbi, eta ondo enkajatie, esan, bastante gogorra, baina, seguzu, jotie? Bai, noski. Ia zelan sonaten duen, a ver. A ver. Da gero hor dator otzien... Ondo, guapo onde. Bai. Lasai. Grabateko, beti saltaten dugu nota batek, pi, mierda, berriro,
Burua zorakeriz izin zen. Ba, eske zuen musikiri oso teknikuek, en plan... Nei behintzat ala iritzu zitek, ez dala mitiko txaia, eta adibidez, metalkoren asko batean, bai, drop C da 0 batzuk jo, 0-1 batzuk jo, da zarata batzuk egin hemen, harmoniku egin da, zarata xeleberre batzuk egin da, poko maz, ez baino, ostia, zuek ja, beste rollo bat entzaudete, hola, txaiat, zian, Slayer toke bate ez, baino bai, toke gogor hori, hola, rifardo jartu, etxaia nola esplikau, latza. Bai, Nei molauzu. death metaleru hau, igual. Bai, metalcore baino gehiago death metal edo deathcore inoiz ipinozko etiketie. Baina, bueno. Elena ipau. Igual, ni gustat egin datorrena gehiago da death old school eta black arteko zeusaz. Black metal, baina black metal ez lehengo black metala, oza, probat moderno. Bai, gaur egun goze. Bai. Ba, pixketoin soinure pasako batzuk. Kontzertutan ze ibiltzek, ze ekipo, ze ampli, ze pedal. Ampli xele lehenko eguelen gara gaipau da, gero pedalak. Bai. Amplisek dekotez... a ver... Buletxeaz joteko dekote 6505 bibi eta 5152. Bisek pibi. Nik... Bisek pibi, bai. Bai. Eta nik erabiltzen dut 5150. Bestie... Lehen gauzia da, eukinamen 6505 eta lagun batek kentze ban pibize. Esan dozten presioniku merke, ganera pantalla bat erregalaten dozten. Ezin esan ezetz. Ganera 51-50 dela, metaleruen Eta da hori, gero aparte, bueno, ez da ikusten, ez da. Gau, holan, Fender Pro Junior bat trukata, hori erabiltzen naben osabirako. Da horre besonaten de, garbi la hostia. Eta pedalak eta historizek? Ba, a ber, pedalak, hemen aurrin dekotez, esan gotzutan amanan. Hori. Bai, noise gate erabiltzen dut, bosen noise suppressor edo noise gate. Mitiko. Bai, ekualizadora sartzen zatu bai apur bat potolotuteko, bosena bai. Delaize da tremolo bai. Eta afinadora eta guau. Bueno, da falta dut hemen overdrive bat. Mitiko tu screamer o lako rollo mateo. Ba, hori rolloa etxeko, bai. Oin arte ez zotera bi, baina... Ekaitxe komentadozten, eta soinuek probaten y demás, ba, uste zonen, ba, pedalera leku edau, ba, barrure. Ez, holan. Bai. Esatei be, mehezi duela, en plan, plus bat bezala mateikela, ez? Crunch gexo, etxean no egun nola esplikau. Ampli balbular bati, hola, tuku gexo atatzeo modu bat bezala. Bai, sonido urten dugu, emoten dugu Carlos Jesus, hemen. Emoten dugu urten duguela, ez dakizelan esan, kompakto moduen edo, da beste soinu, bai, guztai azten, garbizau edo gizau aklaraten da soinue. Gero bai esan dozten hemen, edorta tuzekoak bai, bueno, edort, honek kontrolaten dugulako. Bai, hori ilegorri mokoa, ez? Hola... Itxargorri, bai. Bai, el puto amo. Iba igual elkarrizketa bai, ate idatzi oso Instagrametik. Komentan etxon, zelan enbinaben eta joda, zuz, ere zinen animako? Komentan etxon da, hostia, ba, tipo hori gaulako gorroia ganea gustatzen dagoz, eta da tipo bat aldotzu zena honek bai soinueri buruz, eta aparte akorde desberdineri buruz, afinazin, ba, krak bat da. Osa, holako gorroiari buruz daki asko, eta honek komentadozten, dauela asko erabiltzen dena rollo matching head dolan. 51-50, crunchegaz, crunch kanalien, eta horregaz, tube screamerragaz, edo berdalizegaz. Hori rolloa lortzeko, horti datorrela el secreto. Ba, gusto pertsonal eta pasago batzuk, baino, egarrixen atxiok, así que zerbeza baten bilen itxik,
Hau, hau ez da etxen, tio. Bai. Eta, ba hori, pixket jendi entreteni horiek parean minutu. Hau Na, putada da, na, Benetan. nahi, Bai. ba, azkar etortzi intenta hoiat, Ba, igual beste gitarri gaso beto, ze honegaz apur bat, hau, Nahi eken apur bezala. bat, desero sonau. Bai, euna eken bezala. Txen hau. Naldi bat txiste bat konta, hoi eu pentsau. Jendi entreteni berdik. Emezortzi pertsona zaudek. A ber, bueltan zema daude. Igual, izteren bat kontaten badot, igual kanala zerratutu. Ontxarte. Vaya jugada. A ver, itxidozku. Zer jo bideo nipa. Ez dute, jodia. Brikomani. Clásica temporada, joder. Ez da, estroko korte. Ja, no, asmatzen duen zein den hau. Ojo, emezortzi zaudek bueltan, hasi ondo. Emezazpi, justu ni etorri naugenin ordi hori nahi kulpizen dela, zai. A ber, hemen jendi izateun. Astero berdinea, ez da asteroko kortea, bai, astero juten hau zerbeza baten bile, eta invitauei enbajona dauz hartzezo bat. Benetan, hostias. Bai, benetan. Bona, prestatut etorri, ez dela etxartu goaz, ez? Ana tazaio irakusteko, hombrei. Erakutzi berdek, ez? Irakutzi behar. Ez da ikusten, bajatu? Ore, justu iritzen aldre bezkazio, baina zehaintzia behan, ore eSportseko jendik erra lauzian, behas egin sortzaio bezala natxiok, eta... Ostia, ze hona. Ni pau etzi bete, baina, bueno, tazi guapoziok. Guai. Bueno, ba, justo personalain sartu bat jo berdun. Bai. Ba, leheno galdetu goia talde favoritu, Hoi momentuen? Edo Bueno, betiko talde favoritue? Euk balorau, nahi baldimak esaiek oin momentun zein degen nire talde favoritue, eta beste talde bat esain nahi baldimaiek, ba, txaiat, infantzikue, o adolescentzikue, o, bueno, euk erabaki. Ez da, perresa, ez que, claro, gero, estiloka... Bai, ni hostia da. ulertzea ez tala erresa. Ez tegozu galdera errez bat, ez tegozu, Jode, ez, a ber, geixen dago, pentsa guztako jatzule, geixen markadoztena, taldi holan Pantera, daia, bape zalantzari barik. Osa, bai, de hecho, honegaz, efektu zegaz joten gendunien eta, jode, ingendu zen, zenbat abesti ingendu zen berzinoak, ba, Dislofetik azitxe, Cemetery Gate, Revolution is my name, uste dut eure baino gehiago joten gendu zela Panteranak, kasi. Hemen txatin esatei Pantera, baina glam metal epoka, ez? Ez. Zelan zan hori, zelan eukion horrek diskoak izena, harinokoa, Gau Izorro, Helena horrekoa,
Hostia. Naz gogoratzen. Ez, neuke Bai, etzekia. bagi zendan. Ez que baina disko hoxe gordie, esan egat, ez dibe existitzen, entre comillas. Bueno, Spotify sartze baldin maiz Pantera, ez zaude disko hoxek. ja, Uste bueno, bai, jat. topaten da. YouTubeen eta topaleik, Bai, bazaude. Ja, nik, ez, justo hori ez. Hortik aurrera itxiko dugu. Bai. Iki hiksek esateik Metal Magic edo horrelako zer makarradan bat. Eta Kailopolo esateik Power Metal. Eta lehenengoku Magic Metal. Eat. Magic Metal... Power Metal, san. Power Metal ezagutzen abenik. Magic Metal sonaten dozt, baina ez tegot kontrolata. Bai, jo, hori, Pantera... Bai, gogoratzen az ganera, hau hilbienien, Dino Lagdarrel hilbienien. Hori justo ensaio egun esan. Eta, ostia, dano bai, imagina, anaiziek bota osten, orduen garaizien, mensaje bat, mesu bat, esaten, hau hilda bela. Hostia, lokarera heldu, da, goraten az eskendu lehen saia. Osa, insala, como, jode, que bajo. Imagina, ze puntora arteko horre ginen, ez? Saliek eta frekisek, Panteranak. Bai. De hecho, gero gogoratzen az, daun etorri zela Bilbora, eta sartu zela gure efektuseko abeslari eurek azkamerinora, y demás, eurek azegon zelan volteretak emoten lurrian, o sea, qué personajes. Bai. Bastante... bueno, hori anekdota moduen. Bueno, gero zeiko jat guzto kontukin, ze bertokoak galdetzeik, Lea, zein da eman dozun kontzerturik onena? Onena... zelan, onena ze zentzuten. Joten, nik obien jodotena... Obien jodekena, eo geixen disfrutaudekena igual, o... Jo, sepultura gaz jogan dune Gerniken guai egon zen. Hori izen zan, izen zan akojono bat, azte guztize aurreko gumemoko batzuk. Sepultura eginik da, Bai, izen zan puntazo bat. Ganera, pasada bat, ariako goratzen az ganera, harinauko egunetan eta akojonata. Bertan egunien egin du nolan baskari bat, ja lagun batzukaz eta akojonata. Eta joan ginen Gernikeko pasilekuen etxen dira jaizetako konzertuek eta joan ginen ara gogoratzen az beste lagun batek ero ondozkun furgoa eta gogoratzen az bajatu furgotik eta tipoa joan zan, claro, baskaritxik eta beste danak gu izenezik egon ziren a tope. Joan zan komunera, da gelitzu nintzen ni, kamerinoan atien, ganera zan olako eskaloitxu bat baju-bajue, eta derrepente urte zan abeslarize. 2 metroko morroie. Orduan gara izen, todo totxo. Esan dozten jai. Osa, akojonata. Bai. Hori izen zan, igual, gizen akojona doztena, hori izen zan. Pero disfruta... Ez dakit, osabigaz asko disfruta gotez, hau esanen bide. Bilboko jaizetan eta asko disfruta gotez. Azkeni, hainbeste jende ez, ikotzen ezen musikin tantzan da. Claro. Osa, hori dana zeu sortzen, ez? Osea, bai, Bilboko jaize diez, da beti egon da jentie. Hori zeu zauz apur bat jentien motibaten. Eta, guai, egon zan. Hori, hor, parte horretatik, guai. Eta buletxegaz igual... Euskala zaulten jogendu nola... Hostia, buletxegaz beti honena, berritxun. Berritxuko gaztetxien. Berritxuko peine da de 10. Horre 10, los putos amos. Ni pein bazkaltzen honintzen berritxun, da oso gutxiken jandiat hainbeste, hain diru gutxiatik. Benetan esateat, justu, karreterat zartu eskubire gehatzean, zea dizenainen agarratzen. Baina, increíble igual. Bai. Eske, anekdotik beti izatea lagun hartin, etorri ban hor, atun bandeja batekin, hola da, atun pixkat nahi aldezue pikatzeko eta laugitxian da, bost atun xolomo kistona pikatzeko. Bai, pasaba da, 10, onena 10, eta bertako jenti ganera metaleru pilo bat dau, gogoratzen az beste baten, jongiela Anaiz eta Bisok, AD eta naizen konzerture, claro, guk ja buletxegaz jota hor, igual lukingo bendun ja lau irubiderrez edo jota. Galdu ginen soinu probarako, da, faltzen doazela da gu hor, eta duin zen bidu, etorri zue bai.
venga, kalik azafaltzen, tu. Osea, betxu zelako genti, Gero konzertuetan izete esan desfase bat. Esan zutena, 4 biderrez, 5 biderrez joko gendunan, eta lehengo biderrez jo gendunetik, orduen ondin eskezen duzela ezagutzen, eta gogoratzen ez orduen etxen gendun, ate gehitzen berzino bat. Ziela bertako gaztegun esan. Eta tipiko eszenarizio aurrean, horrek baia horizek, udaletxeko baia zigin ate gehiz joten, horrek baia galtzatan lehengo filan gentie, osea, zoratu de... Desfase bat, gero gaztetxien bebai, gaztetxie oinin ez dakit lan zelan dauen, baina ziren honek obreruek aldatzeko 2 barrakoi batute. Eta horbe jogen duen drop, arrasateko dropegaz eta jaikik, karri zen Madrietik. Gau, topera, desfase bat, egote zinen, klaro, lurrien, ez? Eszenari zoripez. Egote zinen solo etxen, de repente tortezan tipo bat korrika, da belauniko bota desan urrera, zerrinen ganera, Osea, desfase bat. Gero, kanaloie be jauzi izan, kanaloie justo neska bateri kamisetara, claro, neski esen ban, gure kamiseti erosi, ez? Oso inteligentia, bera. Eskojono bat, horregaitxik, nik uste dut gehien disfruta gotezen boloak izan dizela berritxun. Igual ez da olako eszenarizo bat, ez da kriston montajie, baina ikusitzen nondi gatozen edo zer garan, ez? Ez dut hor. Joder, gantzun luzi, Ez, ondo. Baina nik berriz nerea emango jat asuntua, orduan taldia ipaude Pantera, on disku bat galdetu jat, disko favoritua. Eo favoritu, eo disko bat ezatekena asko gustatzezakena, eo disko oso borobile irutzezakena, eo asko atxugekena, txaiat. Ez da resa, ez que estilo asko dauz, oza, adibidez, entre dos aguas egonaz esateko, baina... Bueno. Baina, Paco Lucía, baina... Claro, hori besta igual gehien entzun dutena. Oza, da asko gustate jazten bat, el conciertara jozu, bai. Baina, gero, claro, dauz, ez dakit, Panteran ofizial, hau direktoa, 81ko direktoa, hori da la repanocha, hori da la hostia. Matxin jeten de Blackenin da la hostia. Zutagarren lehengo, ez dakit, niri igual gizien hortzak ez dut hori gizien leke. Biarna, oso traserua, biarna. Bai, Metallican and Justice for All, bai, niri Master of Puppets, bai, eske, asko dauz, horrek, azkenien olako galdera bategaz, igual, nahiz eta esan The Blackenin eta Paco Lucía, baina, oza, noa, igual, gure bari joatenaz nire hasiera eta entzutena, benera, latzen incluso, oza, latzenen oso fana izan ditzen, di. De hecho, latzen egaz beho bendu, neukien du neukeri joteko, da, bai, subidoi bat, bai, Gernikeko, bai, Gernikeko gaztetxien, horatzen daz, bai, errege egun baten uste dizela. Pasada bat, bai, etorri zela, bueltan etorri zen. Kailopolo galdetxeik, ondarrutik nos eniliko zaze, imaginatzea hori dela, ondarrure noiz uzten, eta egurrek esateik portuko rampin. Bai, ostia, bai, portuko rampin egon ginen, azkenengoa boloa jogendun, ondarrun jogendune, portuko rampan izan. Eta, estetik egaz eta gorrotu nazizakaz. Eta, izan pasa bat, 2019 zen. Gero, 2020 zen, eukien duen sarratute, itxita, apirilerako, ondarrun bebai, horzdun eta uterregaz. Eta, claro, obviamente, 2020ko apirilen, gauzien zen. Eta, oginen pentsaten atzeratzile, eta, etxo taldi iripinitzagun Corona Fest, eta izan zen. Gero, ingen duen hor 2020ko abuztuen bolo bat, apur bat kentzeko horrek telarainak eta kentzeko, hemen Gerniken Astran, Metal Fabrikan, eta esan genduen, 60 persona bakarrik alde, agenta askoz gehiago esan etorriko egiz izan, baina, 60 persona jesarritxe eta txagetxik gozen denpori aprobetxaten, eta izen dozkuen egin ensaiaten eta usagetzen, bintzet gozen zuzer sortzen. Ez, zuzer bideratute egon zan, ez gara talde bat ezin gara nahi bi gauzatera batera. Ezin gara egon ensaiaten eta repertorizioa ensaiaten eta material barriz sortzen batera.
Ez dugu balizio horretarako. Osea, izen baginen apuran metodiko bat, tipiko hartu hastien bi egun, ez? Bat sortzeko da beste bat ensaiateko. Baina, claro, heltzen da ensaiateko egune, da inezu, jo, esketeko tau ideie, da oso beron hau. Da, hemen dago, orduan, Dau galderien ondik dator? Ah, bale. Ondarruko. Bai, a ber, Baina, bueno, ondarrure jongo altzeaten. joango te ginen? Bai, nik ala ulertu diat, ez? Ondarrutik Hostia. nos eniliko zase, hori ondarrutik nos ibiliko zase, ez? Otzegiat. Espero tudazkenien pasa alizetie. Jo, gustako jazten la hostia, bai. Ondarrun be lagun pilo deko, gente guaize. Bai, portuko rampan da bai gaztetxien, bizitan egon gara. Eta, puto osamos. Bai. Berriz ni nere amabaia eta zuntua, ire kantu favoritua, eo kantu bat baino eso aipauna galdi matxu, markaba buenak. Badakizune galderak egona zela prestatzen, a kontzientzia. Bai, Eta hori momentuen ez dakit. Osea, joan dira guztiz. Jo, a ber, abesti favoritoa, lehen esan dut, jo, eske... Cementerio Gates, altzu desan. Adibidez bat. Cementerio Gates kiston kantuek. Bueno, sin más. Oso gutxi aitzek, baina bueno, más o menos... Hobeto, sindotez gamba batzuk. Hau jote genduen, hau partie harmonik, hemen harmonikoan eta... Hori rolloa da pasada bat, Bai, pintzen dut. Hori gero, jo, bai, heldu jazten pilo bat, matching jeten Aesthetics of Hate, da. The Blacken indiskoko... Zeran da? Inaz gogoratzen, hau joten gendun bai. Deko rollo bat hor pasaje bat. Zena esan? Rollo bat, hori bai, bi abotzetara eta, hor gara izen oso matxin jeten, osea, The Blackeninen gara izen oso matxin jeten fana nintzen. Eta, amendik, entzut, irakurte dut bai, hori bai, zagit, asko hor, asko, gustate jaztez asko, harmonizek, osea, rollo heavyze bai akainiegaz, ez da gita desaltzen manaz, rollo erdi heavyzek, kainideko jenak, eta harmonitza dauzenak bai, jo, datoz bure zutagarren lan izaiena adibidez, igual da, zutagarren igual da besti honena niretzat. Osea, bai. Oso abesti, nolaek, sobreestimau ez bestia, infravalorau. Bai. Oso kantu infravalorau edo, baina kistonaek. Eta, justu, mendekuitxuako isiakeke, kantu hori ipauzian, behantzat zutagarren kantu zea bezala, beak gexe matezetezian, ahotzan melodixeatik. Plan, riff oso plano batetik nola ahotza... Horiek. Hori roia, bai. Hori roia eta, bai. So guapo zio tema hori, bai. Bai, da honen, amaierie, bukaerie da, apoteosiko. Bi abotzetara etxen duena eta... Hau, jo, zutagarrena ingen duen, hemen Iparragirren, etxen da, bueno, etxen zan, 2018ko abendur arte, etxe zan, abenduen beti gabonetan bertzio gaua. Eta goratzen azonako egin duen zutagarren bertzio gaua, efektuzeko bateristiagaz, eta izen zan honek kantak abestize joten hau jo gendun, ez dakit Mari, pilo bat jo gendu zen, 5, jo gendu zen 6, eta gerolako, zelan da, medley bat.
eta izan disfrute bat, totala. Kantak ataraten, soloak eta prestatzen, pasada bat. Badau bideoren bat hortik, Facebookek urtero gogorarazten doaz, eta konpartitzen dut. Babo, 25 minutuko bideo bat. Akordatzeaiz solo batekin neo? Atrebiuk eitzeka, zoze jotzea. Honegaz justo distor barik. Jartzak nahi bak distorra? A ver, vamos a probaten. Esto no prometo nada. Igual. Zela esan, estan bai, perfecto. Soloa, gehien jodotena, igual da... Castillo. Zuko jote zube bai. Mina finauta lao. Ez. Bai, itxaron, aldatu, beste badekot. Min. Bueno, nahi gena. Hau hori nundaukea finauta bestela. Hau, do sostenido. Dana, soka guztiziak tono terdi grabe hau. Tono terdi grabe hau. Jo, vale, a ver, lortzi gaten. Besti aterakot, obeto. Vale. Besti aterakot. Ai. Ez dut entzun zer, baina... Bai, irie jo, nik... Nola, direkto guntzat ondo geldiuko, baina ida niretzat seguramente ez. De puta madre, oro. Non digo zu, hasieratik edo? Solo, bai, solo, pusketa hori, euk eman zea. Mierda. Ez diat oso ondo jo, baina bueno. Esto te entzun ezer, ni pez. Guapo dau, Ba, ez que zete, kiston temazuek. Enaz gogoratzen, tío. Este gain solo zaile, Ez. Zutagarren solo bat izeteko, este gain solo zaile. Egize da, ez. Da, egize hau, efektibo hau, ez? Bai. Bai. Hau ez da gatzena. Ez da gatzena, zutagarren gatzena, ez? Egize hau, jodidu hau da, rife, lehengo... Hau rife... Bai. Oso babozio, bai. Ze musikokin egingo buke ire ametzetako taldea? Badakizu bat.
Bat asmatuko zu? Dimebag Darrell gitarran. Bai, obviously. Bai, seguru. Baina ni egon eminaz? Euk erabaki. Baina, kexo deken plan, hori, mitiko alineazion estrella bat bezala. Plan, iretzat, Vale. kantante Orduen hori... nena egon biherrez, vale. Vale, ulertute. Vale, gitarran Dimebag Darrell fijo. Eta Randy Rhoads. Eh? Horren rolloak askorik espan, a ber, ez dau material askorik, edo ez dut entzun askorik. Ote esan, hozigaz egon baina hori neuko materialik ez dut entzun, apenas. Orduen, baina, hiru lau kanta entzun deia neiku da, esateko... Randy Rhoads makina batu. Da rollo desberdinek, edo pura neoklasikoan asuntoan, ez? Vale, gero, baterize... Eske hor mucho Mangini, baina gero dauz, claro, kainarako hor dauz abortedekoa eta da infetusekoa, que por cierto, da infetus bebai, da la nire talde gustokoenetakoa edo apurua sartu nintzena death metalan mundure eure gaitxik. Eure gaitxik edo eurek ezagutu nahi bezenien. Eta esan du baterize, alda izen da infetus, abortet edo mai Mangini, irurek. Releboka. Eta bajue. Kanibal Korsekoa goi dau. Eta zer falta bat, abeslarize? Bai. Abeslarize... Joder, tío. Es que Phil Anselmo no sofa nanas, vaya. Bueno, vaya, abeslari moduen lehen. O sea, es bastante... Bastante... En estos zeitzen bat grasirik eta emoten doz deko sentsazioa bizize bota egola sastarretara. Bueno. Freddie Mercury? Zendu un espero edo... Ez espezialki, baino imaginau diat mix hori dana. Hori, básicamente Freddie Mercury metala kantatzen jarri berko ziabean, ez? Esan ditukeen beste musiko danakin. Bueno, edo Paco Lucian bersiño talde bat, izango esan, ez? Grupo tributo. Ez, a ber, egi esan dutez, musikari moduen, ez dut esan, edo ez dut pentsa, gero ikusteko, talde bat sortzeko, edo ikuskizun moduen, diez, igual, izenak gehiago diez, talde bat baino. Ikusteko falta zaigen kontzertu bat? Pantera, obviamente, eta, a ver, hostia, Lost Society. Ez, ikusi nahi zen, ikusi nahi zen resun, baina berriro nahi dut ikusi. Horrekaz behai, ez da egiten txuma dozuz, baina... Sonatze zide baina, eske gauzek eixe egiziok. Talde berrixe deskubritzik kosta jezite eixe izan. Finlandesa diez, atara momentu bat, pasa bat, honegaz, uste dut, gitarristiek joten bala Alexi Laiogaz beste bajue jote ban, uste dut hortaldien, beste, zilan zen, Children of Voodoo eta gero beste talde bat sortu dan, ez? Jarraitzeko apurua rolloaz. Idea ez diat Alexi Laigo asko zehiu egiz izan, Children of Voodoo ez hau txea, baino hortik aurrea ez diat asko... Alexi Laigo asko te ban, ez dakit hortaldien bazen edo beste baten. Eta da, Sami Elbana. Bodom After Midnight esate ibe hemen. Bitxu, ez da bada hor edo beste talde baten sortu gala Alexi Laigo bai, beste apur bat glames, baina beste estilo batekoa. Vale. Eta oso gomendagarri ze, bueno, dauzen dan antzat, Olan apur bat metaleruek eta badiez, eta niri ganera atara bien diskoa, no izan, konfinamentu horretik, bueno, neku harina hor urtien izan, 2019 zen, uste dut zela, eta horrek konfinamentuen ja zinenien urteten eta goizetako kirolak eta horrek hemen izaten dozti zen pilo bat. Osea, zinezan, nire medizini.
Ez diat galdetuko ze artista berpiztuko uken, ze imaginatzeat Dimebag esango gela. Camarón. Camarón. Ez. Paco de Lucía igual bai. Eukingo naben, entre Dime Bagdarrel da Paco de Lucía, Vale. ikusitzeko, bai pare bat biderrez, ikusi naben Paco de Lucía zuzenien. Eta, es que, fuera de serie, o sea, iruditzea imposible, o sea, imposible etxe mala. Imposible. Eiz esan, Hor, izto nagoan. Nik ez diat asko ikusi YouTubeen bideo eta hola, baina teknikamente da improvisazio aldetik eta barbaria batuan. da garbitxasune, eta hori gitarra espainola bategaz joten, eta ez da hor tramparik. Eta emote ban egote zirela bost gitarra batera joten da bat zan. Ikusi naben Euskaldunan, Bilbon, bigarren lerrotik. Osea, ikusten naben tipoa, bai. Eta, osea, sentsazioa zen, ostia, niri begire dau, tío. Claro, bigarren lerroan da, behitxute ban publikora, osea, jotan Claro. da, ostia, niri begire dau. Pasada bat. Osea, autentiko crack. Arra. Bai. Vale. Gero, el concierto eran juez, ikusten egon nintzen, Paco Luziak bebaien ban, Isaac Albenizen, bueno, beste gitarrista bategaz, ez Paco Luziagaz, da hori ja guai egon zen, baina, claro, ez da Zain berdin. beste ez. Bai. Bueno, ez da gitamen nik jentiek, suposan edo baietz, ez? Ezagutzen duzela Paco Lucia da honedanak, ez? Hombre, nik usteat gitarrizketak Gitarristak, izeneko ja. atal baten, nik usteat... Ja, baina, claro, es que deko sentsazioa dala metalisketak, eta ez? Osea, dala metalari buruz da. Ez, esan nahiat, pixket bai, azkenin gonbideuen arabera, ez? Baina nik askotan nahi izen diat beste rollo batzutatik ekarri jendi, ez? Ola neurire, dana ez izeteo metala bakarrik, ez? Metala ondo zio, nahi metala asko gustatzen zitek, eta nahi zoaz metalai txoko handi bat eman, hemen, baino banitzaiat, adibidez, lier bat, estek metala, zaiat, danetik etorri juk. Egixek eixen bat metala etorri dela, baino, nik usteat, esan. Baina dinot, osea, ni gaitzi dinot, ez da gize gaitzi zartu, osea, ez zuk nore eukidozun edo, ez horre gaitzi, sino nire sentsazioa dalako. Normalien, claro, elkarrizketak edo buletzen gazlotu edo zen elkarrizketak izeten dieseles metal arlokoak edo mundukoak. Igual ni nau hor apur bat joate jaztela. Hemen nahiko irikise egizeten sasatzea txuk. Nik usteat Paco de Lucía ezaututan okengo jaula. Igual, ze niveleta etzekiat, zen neuk esateat, ez diatela igual ikeragarri entzun, baino, ostia, kiston makini edala, nik usteat, gauze jakini edala. Eskauko txea doin, bost gitarrista internazionalki gustatzen zatxigenak, eta gero beste bost euskaldunek. Vale. Bizirik egon bidez? Ez. Ez tek derri horra. Vale. Esan dutez lehengo bize Dimeak darrel da Paco Lucía, esan dutez. Hau Sami Elbana makina bat da. Los Societykoa. Silosiseko gitarristie, bebai. Kantantie, Josh Middletown edo zer esan, ez da Islandan. Hori be, bai, iruditzea, Architectsen joten dugu, bai. Iruditzea, makina bat. Ikusi naben, de hecho, Resun ikusi naben Silosis, eta ganera lehengo diskoa izi oso hori jo bien, osea, justo niri gehien dekotena txupata, ez? Orduen, puta madre, zenbat esan dute? Iru usteiat, lau esan dituk. Dale, da bat falta dut. Da igual jongo gara apur bat oin rollo death metalera. Mendelian, aborteten jote ban gitarristie, gero itxi ban da berak atara banolako proiektu bat bera bakarrik. Eta Mendelian uste dala, no sé que Mendel uste dala, edo. Da hori be, makinon. Oin bera bakarrik etxen deu, rollo neoklasiko, de repente etxetzurrian versiño bat, nahi, metalien, guapo dao, tío, guapo dao. Nahi tipoak estudio bat edo deko da makina. Euskal Herri mailan.
Vale. Zein izan da galderie, zein gitarrista gehien guztai ez dezenak, influido ez denak, Bai, edo... post gitarrista hola aipatzien nahiko aukenak, ba hori internazionalki eta Euskal Herri mailan bai. Eukera baki arrazoie, zanaiat asko influidu hauelako, oso onak dila irutzakelako. Vale, ba, Euskal Herrien bat, Gorosabel esan enbide, ez? Osaba Aitor, ez? Esan enbide, hori... Noski. Gaina kanal hontan oso fanagatuk. Bai. Horrega itxi dinot, ez, baiet. Osaba Aitor, de hecho, ez da non entzuna den, beste gunien entzuna den, no comentabala, como que, bueno, Osaba Aitor lehen, Gorosabel lehen, oin ja, como que, los cojones. Oin be, honetipak, zaten dena, el que tuvo, retuvo. Eta, jaz, hasta hau zelan da eta bien diskoa baladana, Bai. gaitasunari pasioa edo... Bai. Horbea gogoratzen hasi gonbiela bideo bat, ensalada bat de notas, solo baten, ensalada bat de notas de flipar. Bai. Ero beste bat esango tena, neiku barriz edana niretzat, deskubrimentu barriz edala, haue Ekaiz Garmendia. Dala iruditzea, pasa bat. Oso ona. Eta Borja Mintegiaga. Borja Mintegiaga usteat, azkeneko posta aztein minimo danak aipau duzuela. Tío, Borja Mintegiaga, tío, increíble. Bai, pasada bat. Oin bi aste honitzen bera gazamen Gerniken. Egon zan, bai, Numen eta antolatu gendu zen bolo batzuk hemen. Lekuekeko hori, ez? Bai. Lekuek. Bai, jauna, Metal Fabrikan partetik, bai. Garri gendu zen Numen Primerial, bai, hemen Deathcore eta gomendagarri ze. Eta The Broken Horizon, hori, egon nintzen beraz, tipo jatorra. Vale, ese mate esan dutez, iru, ez? Bai. Falta dutez. Bai. Vale. Ez que, asko dauz, tío. Asko dauz oso honak. Ikuste dut hau zelan da, Ander Zubillaga brutala da. Aimar berabe, makina bat da. Aimar metal. Bai, makina bat da. Mikel Lascano hori, fuera serie bat da. Fuera serie, bai. Hemen inguruen beba dauz, justo danak iputxek izen behar, meka, la leche. Ez. Hemen badauz bai asko, nire nahiziek berabe, ez tegu hain joten, bila labagaz da hori atxungo, baina, nik ikizioten dana edo asko, hasieran batez bezan handik zetorren. Epurban nire influentziz izen da, ez? Edo nire influentzia handizena. Osteko taldi ezagutzen duzun. Ezagutzeat. Kapi bebai da, fuera serie, Porco Brown joten dugu. Ilerrixo eukileikek, di Metal Fest baten ikusi nitxean, lan tipu kantau da gitarri jotzeik a tope, da tapinea tope, da bai, ikusi nitxean. Areka proba goban, tapinen testa proba goban. Arrera invitatu egun maten. Bai, hostia, hori behania baiatzuk uste honik. Por cierto, Ander Zubillaga txatintziok eta haupa lea esateik. Eta arpei batzuk bihotzain jarri txik. Ai. A ber, egize da. Egize da flipe bat da tipoa ikustia joten. Egoten duzen bidizio guztizek diez, nivel bateko. Arri. Gero, a ber, egize da, hemen inguruen Aimar asko komentatzen da. Aimar, bai, heavy frustraue, tío. Bai, Aimarre, baina... Bitxu, Aimarre egitak adibidez, gugaz efektusegaz joban, hemen Iparragirre nagoen, esan dut, bai, esan da. Eta lehen etxan gendun ekainien, udako jaizek eta baina hori nau, udako porra baina hori nau, etxan gendun festival bat, Rock and Rally deitzen zena. Eta hemen, ingendun festival, gatibuk eta jote biela bebai, gatibu hemen lokaleko adiez. Eta... Bera, Aimar prestatu zen gugaz joten. Esan duzten, ingo dugu Judasen bat edo? Claro, nik komentan etzien taldekoari da, Judas ez, Mari. Vale? Egon zen gugaz joten. Bai. Eta ondo, tipoak... Aimarre guztu elkarrizketa honik baina piston nutzinatxean Instagramen, da, bueno, momentu zetzoat.
Ah, Ez bat ah, insistiu, geixo. bueno. Bueno, Rocky Sarrak, Rocky Sarrak. Ja, Está ja, bien. ja. Ez. Gero pilo bat dauz. Hemen inguruen, ikusitxe bakarrik lokal bakotxien dauen jentie, Dientes de Lunako gitarristie, hemen ondoan, makina bat. Riff Trackers, Tooth, ez dakit, Kalidade, labanakoak dauz goizean. kalidade asko ziok, Gernika alde hortan, izan berra zio hori. Bai, musika movimentu asko eta oso anitze, esango neke. Mhm. Osea, lehen dana izet esan, egon zean garai bat dana zela oso punkize, eta baina, ez da dit, nik uste hon nahiko lokal bakotxien estilo bat, edo talde oso desberdinek ikusten diez. Bai? Ba, aipaudeken musikin zabaltasun hau ondo tortzitegia azkeneko zatire ailatzeko, zeia amaikaterdi ditu, gordu terdi itxik izketan, daia laste txapatzen juteko azkeneko atalakin sartuko batzuk. Mhm. Ik nola ikustegi euskal musikin egoerie. Galdetxeat era orokor baten, baino nahi baldin gero baita espezifikau lehen aipaudek nola zuek undergroundin moitzaten talde bat zeatela. Hori, alde batetik nola ikustek euskal musiki orokorrin, eta beste alde batetik nola izendek zuen esperientzixe, kontzertu lortzeako orduan, eo atxaia pixkete grupu emoitzeako orduan. Buah, a ber, hemen nik uste dut puntu asko dauzela. Bai, Eh, du ega. l- Lehenengoa, euskal musika, zer da euskal musika? Ze euskal musika zer da trikitiza, edo da trompeta sartzen da bezen taldiek, ze hori ez da euskal musika. Hori da, hola ipintzen bagara, hori da, ez dakit, jamaikatik, edo, jo que se, datorren musiki. Ja, Orduen, bai. eri deitzetzagu euskal musika. Ze Bueno, ni, gu euskal musika gara, euskara sabesten dugu, edo ez. Ze, ez dakit, edo death metal haitzen dugu. nik pertsonalki nire ustez euskal musikan barrun sartzetxeat euskera zetxeben taldik, erdera zetxebenak izen lehikeik, ze azkenin adibidez gaina metalin basiok estena nahiko importante bat euskal herri mailan euskera zetxe estebenak, ba, batzak eta adibidez Kalazea BHek, eo Collision, Hellwatch, baino, bai, Euskal Herriko taldik, esan honikik. Vale. Escena. Bai, estena orokorrin, hasi, ba hori, hasi untza batetik trikitixe etzaia ze, eta ba, azkeneko irukote punki guarro baino, ez? Vale, vale. Azkenien galderi da bideratute gero Euskadi gaztean amaitziko, ezta? Bueno, bai. Bai. Etziok horta bideraute, baino dituk nik tema batzuk, ba nahi izeteatena jendikin komentau, a ber, Aha. jendik ze Vale. esperientzi pertsonal eukidun, ez? Eta gaina interesanti irutu zitek, hori metal lan eta undergrounden barrutik, ba batxe ze esperientzi dauden, ez? Baino, batxe irekazu interesanti zen ligek, osabikeine moiua izelako. Bai. A ber, nik estenie ondo ikusten dut. Ikusten dut talde asko dauzela eta talde oso ona. Gero eta nivel handi jau dauela, da gero eta talde gehi jau, bai. Gero, ze pasaten da, horreri taldi eri sali emotie, ez tala hain, bueno, nire ustez, nago esaten nire iritzize. Ez tala hain erresa, ez? Osa, lehen igual beste, igual talde gitxi hau izete ziren, eta egote ziren leku gehi hau, ez joteko. Oin joteko lekuek, gaztetxeek be, ja, hasi diez apur bat betaten edo apur bat, ez da dituzte honik. Salak, Betatzen ze salan zentzutan? askotan betatu gudote esan, gerota gatxagoa da sartzi. Vale. Gerota talde gehiago dozelez, egongo da, iparagirren moduan, hori da, itxaron zerrenda bat dago. Ez? Edo, jode, guk metal fabrika antolatzen dugu, Astran. Eta deko guztaldiek idazten, asako, gu gaitxik izen bazan, etxen dugule por amor al arte, eta ipiniko gendu zen talde guztize joten. Eske aukeraketa baten bidogu. Ezin dugu danak jarri joten batera, ze bestela, gure bizize kondizionako ban horrek, ez? Hiru hilen behin ezin dugu bolo bat, ez tozkulako emoten bestela. Ezin dugulako ingeiz jau. Nor zehatzen gara sartzen, aldogun ne. Hortik kanpo, laguntzeko pres, bai, eski ez da, beste. Orduen, nik uste dutena da, hori guk ikusitxe geure buru eselan dagoen, antolatzaile moduen, eta talde moduen ze gertatzen dan. Uste dut, ez da ginok komentate ban, zugaz, elkarrezketa baten. Claro,
hartzeko, data bat hartzeko, jo que se, oinatiko gaztetxean joteko, hostia, dinosu, gauze martxoan gauz, eta igual, irailera arte sarratute dekozu. Osa, ez da data lekurik. Orduen, edo espabiate zara, edo, nik uste dut, dan hori hartu eskule apur bat, que nos ha pillado el toro, edo, zentzu horretan, eta asko dauz, ez da, nago apur bat liaten egiz esan, baina, oza, gauzak naztaten nagoela uste dut. Baina, bueno, taldiek badauz. Bai, izan ere, pixket, nik ondo entendi baldi maiat, esan nahi dekenaek, taldin kalidadi oso hona dela, talde gero eta geixo da duela, gero eta diversifikago, baina horrek alde batetik oso honaek, dudeik ez, baina beste egin baten, ba igual, gero kontzertuk lortzeko ordun eta zailtasunek ekartzetxula, baina azkenin ez da, egun talde baldin mozek eta 50 leku, ba, ez? Ahí está, oza, matematika pura idura, ez? Oza, Oin igual pandemix eta gero indik eta geixo, ez? Ze leku asko gitxi indibela eta aparte, claro, oin zeini, kontzertu bat egin nahi dikenak nori deituko ziok. Hori jonaz, horregaz lotut hori jonaz komentaten. Pandemien garaizen, apur bat, pandemien garaizen ez, apur bat azizienien soltaten eta kulturieri apur bat azten izten. Hor nortzu jote bien, beti zien konzertu bardinek. Beti zien konzertu bardinek. Eta, ez dakit, gogoratzen naizen boloak eta nortzu zien beti bardinek. Guntza, parkatuko ez da zuan derzu bilaga, baina, ez nebeltza, ez dakit beti bardinek. Eta badakit, ze karteltan ikuste ziren, zelan ziren honek hau akatuko abeslari esana, Jon Basaguren eta Izaki Gardenak. Izaki Gardenak endauna bai, eta pasadena eta. Ba, eske beti, eta enau euren kontra, Osea, enau esaten ezer txarrik eure buruz. Bai. Bueno, zuri deitzen badutzu esango zu, esan ezetz? Eske logiko da, Dude gabe. Baina, nik usteat, eta nik usteat askotan haure gaizki interpretatzea adibidez nik gazteak sartzen hau genin, sartu kritikatzea jatenin, nire naukai gazteago pertsonan kontra, osean kontra, edo naukai ez dara hate utza sortzen, ez? Nire uste kritika bat egiten baek, betire errespetutik egiten momentutik, ez? Ba, ez dala ezer txarra eta berdine irutze zite horrekin, tio, en plan, eske evidenti izenuan, ba hori izan deken, azkenin talde batzu zaudek izen bat daukebenak, eta ez tek talde horren kulpi ere. Ez, gero beste alde batetik, segaitxi deitzen dut zeie beti talde bardin, osea, eske, claro, segun zelan formalaten dozun galderi, ez? Segaitxi deitzen dut zeie beti talde bardineri. Claro, eta horre ja nik bai sartu honeke, honegaz batera, lotute, gaztean asuntoa, ez? Gaztean jartzen dana, edo, azkenean, irrati batek euki bideu, ez, zelan da, ezitzeko hori bat euki bideu, ez, apur bat, ez, musikalmente apur bat ezibiko deu, eta ez dut uste etzen duenik beren lana, ez dut entzuten, ez dut konsumi duten, baina ez dut uste bide honetik doanik, edo azkenen urtietan ondanik. Bueno, nik neuk pertsonalki azken urte hontan pixket nabaritu diat hobetu dala, baino horrek ez dik esan nahi ondien asko hobetu leikenik, ez? Eta nik neuk pertsonalki geixo ikuste jat tridente bat bezala. Gaztea alde batetik, managerrak beste alde batetik, managing enpresak, ba, rollo Panda Artist, eta Baga Biga, eta Tipsoda, eta rollo hau, eta tridenteko hirugarren zea bezala igual diskografikak baita, ez? Oso Polita Records, eta hortziok, jende batziok oso alkarrekin moitzeiena, ez? Eta hori, azkenin, managerrak gazteakui emateziok produktuek, gazteakuk produktu hori jendiei sartzeziok, jendi produktu hori erosteik, orduan kontzertu getzaia ze, dana irutzitek dela oso entre kolegas gehatzen gauze bat, ez? Eta adibidez lierreko etxarri hori izatezian, ondala denbora bat. Izen leike, baina ez dakit, hori horretarako hori... Ez, ni dinotena da hori mundu ondo ezagutu biko zala. Eta nire kasuen, nahu esaten, nahu ni gaitxik berbaetzen. Eta
ez dakito lan bada. Osa, nik osabigaz joten abenien eta bai, okien duen management bastante potentie, konzertu asko lortzen bazen, da ondo, oza, bastante joten genduen. Bai, Euskadi gaztean askorik esken duen zen, a ber, erromei bat ginen, bai, abesti bat sortu zen. Eta ez dakit. Osea, Ja. Bai, hor gero baiten nik usteak daola beste arazo baek, igual, gazteak asko funtzionatzela irrati komertzial bat bezala, eta orduan internazional, bai, esan bai hau, mundu, Euskal Herri barrure beire baino, geixo daola Euskal Herri kanpoa beire, eta kanpun zerrek funtzionatzen ikusite, barrune isket funtzionatzen horri, kaso geixo etxesola igual, ez? Claro, Euskal Nortasune topera, ez? Fomentata, ez? Ja, bitxu, holandoa gauzie. Bai, nik hori ikusteot, egize da, eta jentzuna ben zure, bueno, manera zelan da, hori estudio izen duen, eta, jode, guapo, super interesanti irudi azten, osea, esatia zenbat abesti euskeraz, zenbat kanpokoa, oso, egize da, bezkez, zenbak ize diez, ez? Eta ez tegestare ordu erdi hona okela, beti intentatzea rollo 3 ordu minimo lagin ere pixkete zabala izeteko, ez? Programa ezberdinek atxut eta hola. De hecho, hemendik hilabete pare batea ingo jat berriz, 6 hilabetero bezala hina egiten. Pena ematezik, da... Claro, bapatien aldatuko galakoan, ez da? Claro, igual, bapatien, hostia, dana euskeraz, eta dana, zutagarren maketa, ez? A ber, batxe hemen alde hortatik nik batxe atxortu goiat hori ez, ikizan degena nahi guztauko zitean gaztean zutagarren maketia itzie baina batxe ustea realistak izen berdi haula zutagar dala, ondala, 30 urteko talde bat eta gaur egun, baino gauze badek hori, igual ez eukitzi espazio asko, ez haitzie asko metala eozea, eta beste gauze badek erabat ez existitzie, en plan, eta zenbat talde elkarrizketa ditzaten nik hemen metala jotze benak, eske asko eta asko izin dituk, eta hotxek estibio hortik gertzen go. Eta pena badek, ze iruditu zitek, gure estilotan moitzean jende askok, iskat proiektu serixo bat atatzi nahi baldimaik, askotan kanpoa behire jarri berdula, ez? Ingles ezein, kanpoko zeiluekin lotzie intentau. Hemen inok ez tegoelako apostaten, ez? Ja, bai. Zelaike. Zuek alde hortatik zuek beti betu izan duzte Euskal Herrire, ez? Enplan, letra euskeraz, eta hori argi ukiduzte zauzedek. Argi dekogu, gu Euskaldune gara, eta inoiz ez da asku pasaburutik ez inglesez abesti eta erderaz gitxia. Erderaz bai sentituko ginela oso deseroso. Nik atxortu goiat nire taldia erderaz dekela, baina hasi iran aipaudia hon bezala taldi ez nauni, eta orduan CD berri zen diat, eta bueno, nire aportazio euskeri egizu bat hemen Twitchen da YouTubeen. Es interesante, por cierto. Taldie, Txaron, parkatu, nik zelan sentituko nintzen, ez nazartzen zu zelan edo... Baina eske nire raro sentitzen, hau. Eta nik metal espainol oso gutxi atxu diat, eta hau etxe, jende geixo irustea pasatzen zagon gauze badala, euskaldun metalero askoi, erderaz metalak raro sonatzik. Ez da nahi gaizki, Ez da nahi gaizki, ze kiston temazuk zaude, kiston grupu zaudek. Baina nahi raro sonatzezik. Nik uste dut bagizu segaz lotzen dugun, apur bat, lotzen dugun edo niri beintzetze gertatzea azten, erderaz, metal espainol, edo metal erderaz, ez da bardine, parkatu. Lotzen dut, datoz burure, metalpako. Ez da gizia gaitxik, metalpako. Metalpako ze zentzutan. Estiloa, metalpako, lujuria, ez da gitola gorroioak. Ez da gure falta inor, tío. Ez dut gure inor ofendidu. Kontuz.
a ber, zer esaten duzun. Ez ba, jo, yo que se, Warcry, Avalanche, Avantasia, osea, hori datoz burure, Azrael, Bai, ez? power metal estridente... Bai, hori Zea datoz hori, burure. ez? Bai. Bai. Da, ofendidu barik, eta ez dino zentzu txarrien, Bai. Baina, hori datoz burure, como, etxe hotelako, lako, multzo bat horren ataldina. Ba, niku, graziosa. Mikel Mexiko esateik, joder, Tierra Santa lehen aldiz entzun nauenekua gogoratu dut. Musikalki ederra, baina oso rarua. Bai, ez? Bai. Zelan da, honek, bazilaten dozti moduen, Lea Jimenez, ez? Leo Jimenez. Bai. Eta nik hau esan, joder. Bai, la hostia. Bai. Da, bueno, gero bakotxak ikusko deus eritzen duen, libre da etxeko nahi duena. Bai, claro. Listo. Bai. Ba, bueno, 12 hamar gutxi dituk, nik uste ja la emerko jaula. Guztua hona laiz. Oso gustora. Zierako, joe, dana apur bat tenso etorri nasegi esan, bidien, gero ordenagailu bat zarazoak, baina, bueno. Gero segizen pasada. Oso askar pasada, oso gustora. Posten hau. Nahi dek zehose gexo esan, jendie konbentziu zuen disku erosteko, uda eta gero hartetze honin, zuen kontzertu da juteko. Hori bai, anima jentie konzertetara joden, bai ez gurie, danetara. Hori. Danetara. Asko dauz leku guztizietan, eta azkenien taldiek eskertuko da, be. Diskoana, hombre, diskoa erostiena hori beti da aportazio bat, ez? Osea, segidu balizeteko gehiago etxen. Obviamente gu eskara bizio honetaz. Eta jente gitxi bizio honegaz. Orduen, ez dakit, apur bat, aportazio txu bat, ez da txarte goten. Eta zeuri, tio, eskerrik asko gonbidatziarren, eta joder, oso interesanti desela honek elkarrizketak, edo gitarrizketak. Joder, intzutie jente, lehen egon garana komentaten, honek hemendi pasada izen danak, edo, bueno, ezagutzen dute zen gehienak, ezagutu ez personan, gitarrista moduen hori, super interesanti da, jakitzi bakotxan guztoak eta, bueno, eta entzuti apur bat, zelako jentien, bai, da. Guai dagoela, tio. Asmue hori guan, eta neure esan oso guztoan atxiok, movida honekin da nagin, ze jende pila bat ezautzen nahi nauk, eta etxegat guapo zioki eta ikizan dekena. Ikustie pertsona ezberdinek, nola bizitzen musikie, nola bizitzen gitarrie, eure frikadatik itzen. Nik uste, jendik etorri nahi duen bitxertin, hau egin zeigoiat fijo. Puta madre. Gure frikadatik itzen eta jentia goti eganera hor segitzen, eske guapo. Horiek. Ba, amaitzeko, beti ino ideat improvisazio bat konbide hauekin. Así que... hostia, egon nahi, galderek importanten hastiat, La resistencia ikuste aldek. Bai, hostia, pentsabat eskapain gotzule, Vale, zenbat gitarra alzkek eta zenbat diru paudek. A ver, hemen, bekotez, Fender Jazzmasterra, lehen jodot apurua beragaz, hau erosinaren 2000 pabotan. 2000 bederatziren eta ez da izan. Bai. Arron. Gero, Amerikana. Bai. Gero, ran gitar bat, baltza buletxega zerabiltze gotena, da ran bat custom made. Neck through, eta hau egon zen 1500 Hau? Ibanez, edo Shure? Ez. Hau da California. Da marka bat, Toledoko marka bat uste dia kebrabala, uste kebrara joan zela. Eta, jode, egon nintzen, magisteritza ikesten egon nintzen bitxertian, arangoitin, arratsalde batzutan gitarrako klasiek emoten, Aimarren bidez, Aimarre gazkesi ban batzan, musika denda baten jabian, eta Aimarre bidali ostenara, gitarrako klasik emoten, eta han, eukibien honek California, bosei gitarra, orduen horrek Toledotik nahi biela sartu apur bat zabaldu, ez?
Eta esaten doztien, si quieres, pilla la guitarra para probar y tal, eta klase moteko, vale, de puta madre. Eta, hostia, guztai azten hau pilo bat. Hortik urte batzutara, Bermeoko tipo batek, ezagun batek, ikusi nabe nire Facebooken hori bat, iragarki bat, gitarri esaltzen bala, 200 pavo da. 200 pavo. Esaben, kumur? Karri. A ber, dau egurre eta apur bat toki edekoz, pilo bat toke edekoz, golpi hori, baina... Sonaten deu. Ekarri hori, hostia, 200 euro. Bai. Ipinitxe, bueno, azkenien eskoba bateria MG ipinitxe besonaten deu, oza que... ¿Ves? Bai, gero, jau. Esonote sonek irurek, gero dekot Jackson bat, Randy Roth, fletxa bat, punta bat beste baino luziagoa. Hori, honegaz. Igual izango da, efektu zeaz, erabinaben lehenko gitarri edo... Hori aspira un pago bueltan, hortik ibilko da. Egi esan, kajan dago, eta ez da zabaldu kajie... Igual zabaltzen badu kajie urtengo dugu, bai, a lo Indiana Jones, ez da gizu, el arca perdido. Eta gero beste Ibanez bat, serie S, Satrianin modeloa. Hori da, horre badeko surtiek, buf. Dau, ja, esintzute esan presizoa. Osa, ez dakitelako, Baina horreke balixo gozitxean bere, mille eta... Hortik ibilko da, bere garaizen 1000 pavo bueltan bai. Eta gehiago... Akustika bat. Tangelwood. Eta gero espainolak eta hori... horrek nire gurasonet ziren. Eta eurek erabiltzen dabe, hori. Inoiz lapurtu dutzatie, Baskarien bat edo, apur bat amenitzeko. Uste otorra dila denak, ez da git... Igual astutundo baten bat, zait. Vale. Ondoziok. Eskerrak akordaun hauken, galdera klabie. Amatxu aurreti, baina akordaun hauk. Vale. La resistencia jakoa pentsaut beste galderi izango dela. En fin. Venga, joizak zehose. A ver, zehose guapu atatzi daun bixon artin. Ya que hainbeste urten duen, urtuko dugu. Vale, nik etxaiatze improvisako jaten gaineti, baina intenta baina zehose atatzia. Nik eurrega segiduko, ez da zuten txungo. Hijo hori, eta a ver, ze pasatzean. Vale, va. ¡Ánimo! Hor lako jau, kiston mierda zarra indiat. Esto dentzuten, tío. Lasai, oe. Aio da noi. Esto zut ipinileko na. Beste bat arte. Venga. Aio da noi. Agur, eskerrik asko.